Eta Arabatik Lapurdira egingo dugu salto 7. bikotea ezagutzeko. Bai, Lapurtarrak dira, Urruñatik eta Biarriztik datozkigu, kasu honetan, Urruñako udalerria ordezkatuz. Aurreneko aldia da, seguran dantza txapelketa honetan parte hartuko dutena, eta aurreneko aldia da, gainera, edozein txapelketatan elkarrekin ariko direna. Beraz, arditzagun txalo bero batez, Pierre Latasa eta Miren Alberbide. Pierrek eta Mirenek fandangoa dantzatu digute, eta izaro, harina dantzatu horretik, zer esango dugu beren jantzei buruz? Erabat berritzaia direla, adibidez, olako dantza txapelketa batean. Behintzat ikusten duzuenez, oso koloretsuak, alaiak etorri dira, eta nongoak dira jantzi hauek, bate baino gehiago galdetuko dio bere buruari. Lapurdiko inauterietan erabiltzen diren jantziak dira, jaun Andreok. Pierre eta Mirenek ona ekartzea erabaki dituztenak. Pierre, Miren, prest altzaudete, hurrengorako? Bai, animo bada eta aurrera!